Egia da Ibarren asko komplikatzen da greba orokor bat planteatzea jai egunean danian, ez? San Andres gainera, ez? Eta udaleko ordezkari batzuekin izandako bilera baten, Moteseban bazegoela aukera bat jaia egunez aldatzeko. Osea, festa asteburuan egin eta azaroan 30ean greba egiteko. Baina azkenean, bueno, pues ez dakigu oso ondo zergatik, ez du bide hori eraman. Eta, bueno, pues, ikusi duzuen moduan, azkeneko plenuan egin zan irakurketa horretan, alkateari zuzenean galdetu zitzaion, ez? Azaroaren 30ean festa lasaintza, eta erantzuna izan zen hurrengo galdera, ez? Orduan, barrido galdetzera goiaz, San Andres egunean, San Andres eguna ospatu dezakegu asteburuan, eta azaroan 30ean greba egin, eta bizitzak erdigunera, eta zaintzak, eta pertsonak balorean jarri, ez? Eskertuko genduke pixkat norabide aldaketa bat balego, ez dugu erraza ikusten, baina, bueno, hemen gaudegu berri prest hitz egiteko eta gauzak beste modu baten egiteko. Badakigu ez dela erreza, Eibartarrontzat be oso garrantzitsua dela San Andres eguna ospatzea, ez? Baina ospatuko gu, baina beste dugula, fetxa, hori da. Beste buruan ospatuko. Baina uste dugu posible dela San Andres egunari bai behar daben presentzia ematea, baina beste egun baten. Aurten ulertzen dugu ez dela ohiko urte bat izango, Euskal Herri guztian ingo da zaintza greba bat, eta uste dugu Eibarren be bai badagoela kriston potentzialidadea feminista pila bat dauzela, eta nahiz eta feminista pila bat egon, ez? Gizarte bezala dakagun erronka bat dela. Eta horregaitxik uste dugu, edanok dakagula zerbait itxeko hemen, Eibartar guztia dakagula zerbait itxeko, eta bereziki eragileek.